mantentzea. Etxe berekoak elkarren ondoan eseri ahal izango zarete binakako eserlekuetan. Mesedez, bukaeran itxoin eserlekuan eserita, irteera mailakatua egingo dugu lehenengo lerrotik hasita. Irteeran ere beharrezkoa da segurtasun distantzia mantentzea. Eskerrik asko. Egunon, mila esker, etortxagatik. Galdu dut. Nire txuleta. Hemen dago. Bueno, ez da Mikelek gure programa parte hartzen duen lehen aldia. Dokumentalista nekaezina, 19. mendeko irudi eta istorio harrigarriak ematen dizkigu beti. Oraingo honetan, emakume esploratzaileak 19. mendean. Dirudienez, mundua handia eta oso ederra delako etxean geratu ez ziren 5 emakumeren historia izango da. Mikel Alberdi Zagarria Irunen jaio zen. Historia garaikideko lizentzia eskuratu zuen Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. Eta ondoren, Irungo udal liburutegi eta artxiboan lan egin zuen. Dokumentazioaren esparruan aipatzekoa da berriki, Tabakaleran Ubik mediateka katalogatzen lagundu duela eta Arteleku Arte Zentroko mediatekan dokumentalista lanak egin dituela. Beraz, ja hasieratik hasi zinen hori, dokumentoekin eskuen artean, ezta? 1989tik Zumalagakarregi Museoko ikerketa eta dokumentazio sailaren arduradun jardun du. Ormaiztegin. Zumalagakarregi Museoa 19. mendeko Euskal Herria ezagutu eta gozatzeko erreferentzia zentroa da, eta bertako erakusketa iraunkorrak, besteak beste, karlistaldien sorrera, bilakaera eta ondorioak azaltzen ditu. Museo ezagutzen dut, joan naiz museora, eta bai haren erakusketa iraunkorra, karlistena, bai aldi baterako erakusketak ere, benetan interesgarriak dira, eta oso ondo dokumentatuta daude. Lan bikaina egiten ari zareten, Mikel. Zorionak. Eta orain guazen ezagutzera, Aida, Lisa, Alessandrine, Florence eta Isabelen bidaiak. Nahi duzunean. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko hasteko Goie Nagusiri gonbidapena egiteagatik. Honelako lekuan hitzaldi bat ematera. Benetan ez nago ohitua, halako pantailazoa eta anfiteatro moduko hau aurrean izatea, baina ja zerbait ateratzen den. Bueno, oaintxe eginean komentatzen, Zumalagakarregi Museoan oaintxe daukagun aldi baterako erakusketa oso aproposa dela, dirudienez aste honetan izan omen duzue Donostiaren garapen urbanistikoari buruzko hitzaldiren bat, eta hain justu orain Ormaiztegin daukagun erakusketak Urgulen magalean du izena. Barkatu, esan diate? Bai, bale. Ez, kriston pakia, hau kentzea. Hori, Urgule magalean du izena eta justu 19. mendeko estampak ditu. San Telmo Museoan egin zuten erakusketa lehenengo, guk ere laguntza bat eman genien eta hainbat pieza utzi genituen erakusketa horretarako, eta orain Ormaiztegira ekarri dugu, eta benetan oso erakusketa proposa da, estampa edo grabatuen bitartez Donostiaren garapen urbanistiko hori ezagutu nahi baduzue. Agian zerbait egin dut. Bai. Horrela beto. Ikasin behar dugu hau ere, lehenengo aldia da olako traste bat jartzen diatena. Bale, hori, gonbidatzen zaituztet Ormaiztegitik bueltatxo bat ematea, ze
oso selekzio berezi egin dugu, eta hori, 19. Badugu baita 16. mendeko grabatu bat, Donostiaren lehenengo irudia, eta gero hortik hasita 19. mendeari errepaso polit bat ematen diogu. Baina, has gaitezen gurearekin. Barkatuko jazue, baina emakumei buruz hitz egitera etorri naiz, eta gizon bati buruz hasiko naiz hizketan. Nere, ez dakit, omenalditxoa da Eduard Charton, frantziarroni, Parisen hegoaldean jaiotako persona bat, eta bera oso garrantzitsua izango da, noski, hitzaldi honetarako eta guk museoan egin ditugun hainbat lanerako. Ze azken finean, bai hitzaldi hau eta bai gure web horrian ikusi ditzakezuen egin ditugu bideo batzuk, podcast bat, gai honi buruzkoak, horiek guztiak iturri bat dute nagusi. Eta iturri nagusia da Eduard Chartonek argitaratu zuen Le Tour du Monde aldizkaria. 1860 urtean hasiko da Parisen argitaratzen, munduan lehenengo aldiz bidaietara bakarrik dedikatzen den liburua. Aldizkaria. Eta bazeuden aurrekari batzuk, eta, berak, Eduard Chartonek berak argitaratu zuen 1823an hasi zen Le Magazine Pittoresque aldizkaria argitaratzen, eta aldizkari honetan hainbat gai desberdin jorratzen zituzten, tartean bidaiak ere bai, baina zientzia gaiak, literatura, eta pixkat denetatik pintoreskoa dena zan pintoreskoa garai honetan, eta Londresen argitaratzen zen Penny Magazine izan zen eredua, eta gero hainbat lekutan horrelako aldizkariak sortzen hasi ziren. Eduard Chartonek argitaratu zuen Frantzian, eta 27 urtez izan zen zuzendaria aldizkari honena, eta bere helburu nagusia ezjakintasunaren aurkako borroka zen. Hau da, ezagutza zabaldu egin bertzan, eta bere arreta nagusia zan jendeari ezagutarazi egin bertzaio eta kultura zabaldu behar da. Orduan, bere bizitza guztia pasa zuen, bai aldizkari honekin, lehenengo baita hainbat liburu ere aurrez argitaratuak zituen, eta hor ikusten da bere bidaierekiko interesa edo, ez hemen ikusten duzue, ziene modern, hau bidaiari aintzinekoak eta modernoak, hau gaztelerara itzuli zuten Viajeros antiguos y modernos o colección de las relaciones de viajes los más interesantes e instructivos desde el siglo V antes de Jesucristo hasta el XIX, con biografías, notas e indicaciones iconográficas. Hau da, berari ezagutza zabaltzea iruditzen zitzaion gauzarik nagusiena, eta bide horretan hainbat eta hainbat lan egin zituen. Gero, egia da, bera politikoa ere izan zen, prefeta izan zen, diputatua ere bai, errepublikazalea, momentu batzutan Napoleon III boterea iristen denean oposizioan egongo da nolapait, baina gehiegi inplikatu gabe, ze bere argitalpenen proiektuak aurrera jarraitzeko nahiago zuen politikan ez gehiegi busti. Naiz eta gaztetan San Simonianoa edo sozialista utopikoa ere izan omentzen. Baina dena den ordeneko gizon bat, ordenaren alde edo agertzen zena, baina beti ere jendeari ezagutza zabaltzeko asmoz. Hau da, lehen aipatu duguna, eta hau izango da gaurko hitzaldiaren iturri nagusia, eta baita ere, lehen esan dizuedan bezala, museoan bultzatu ditugun hainbat ekimenen iturri nagusiena. Le Tour du Monde, Nouveau Journal de Voyage, hau da, bidaien aldizkari berria. Munduari bira jarri zion izena, eta
berak egin zuena izan zen, garaiko ilustratzailerik onenak, Parisen, Frantzian zeuden ilustratzailerik onenak bildu, eta jendeak, bidaiariak edo esploratzaileek zituzten esperientziak kontatu. Hau da, garai hartan mundua, hainbat eta hainbat lurraldetan, eta bereziki Afrikan, eta horregatikan ibiliko gea gehien bat Afrika inguruan, hainbat eta hainbat lurralde zeuden zuriz mapetan. Ez zekiten ze aurkituko zuten. Esploratzaile horiek bai zirela esploratzaile benetazkoak, ze horiek hartzen zuten bidea eta ez zekiten ibai bat, mendi bat, laku bat edo ze aurkitu zezaketen. Oianak edo ze tribu edo ze ez zekiten. Eta hori kontatzeko argitaratu zuen aldizkari hau. Berak lehenengo alean egintzu nola, testutxo bat, pixkat adiraziz zer egin nahi zuen aldizkari honekin. Eta esaten du, gure arloa zabala da, mugagabea esan genezake. Kontua ez da soilki lurra ez dela guztiz ezaguna, eta egunero aurkikuntza garrantzitsuak egiten zaizkigula Afrikan, Asian, Ozeanian edo poloetan. Hobeki esploratuak uste ditugun eskualdeak ere, azaletik baino ez ditugu ezagutzen. Lurbira osoa, mendez mende, gizarteen eta naturaren iraultzek eraldatua, etengabe aztertu beharra dago alde desberdinetatik. Zenbat deskribapen etzaion jada egiari lotua. Zenbat gauza desagertu da Asian, Europan edota Afrikan. Herodoto, Posidonio eta Estrabonen garaietatik edo Amerika bietan Kolon eta Cortés antzirenetik. Alderantziz, zenbat gauza berri atzodanik edo biharkoaz geroztik. Iristezinezkotzat genituen gailurrak, giza oinak lehen aldiz zapalduak. Misterioz inguratutako aintzirak, ibaiak, iturriak, bidaiari ausartek argitara emanak. Basamortu itzelak, konkistaz emankor bihurtuak. Landugabeko zelai emankor okituak, etorkinen itxaropenei zabalik. Meategietako altxorrak, mehatzariak nazioatan bilarazten dituztenak. Aspaldi handienetatik arresi artean lokartutako imperioak, zibilizazioa hurbildu orduko nagiak astintzen hasten direnak. Nonai ikusgarri apartak, bitxiak, dotoreak, unkigarriak, eta kanpoko fenomenoen azaletik bertatik, zenbat gogo eta moral biltzeko zain arraza desberdinen astura, ohitura, erakunde, tradizio, arte eta izaerei buruz. Zenbat abentura, gorabera, ustekabe, serio zein barregarri kontatzeko, baita zoritxarrez, zenbat miseria eta zapalkuntza tamalgarri salatzeko, kristauen iritzia eta interesa kitzikatzearren. Hau da, asmo zabalak zituen aldizkari hontan hasi zenean, aldizkari hau argitaretzen hasi zenean, eta lehen esan duguna, garai hartako ilustratzailerik onenak, kasu honetan Gustave Doré, 19. mendeko ilustratzaile ezagunenetakoa eta sekulako lanak egin zituena, tartean hau euskal hartzai bat dugu, Gustave Doré kasu honetan, batzuk Paristik egiten zituzten irudiak, baina kasu honetan bidaiatu zuen eta aldizkari honetan hainbat hilabete desberdinetan joan ziren Dabilie izeneko idazlea eta berak Espainiari egindako bira kontatzen. Eta hainbat irudi dauzkagu bereak aldizkari honetan. Gaztelerazko itzulpen bat ere egin zuten, ez zuen jarraitu urte askotan, baina hainbat ale solte badaude eta ikusten da ez dutela jarraitu Frantzian argitaratzen ziren ordena berdina, baizik eta artikulu batzuen selekzioak egina daude, baina La Vuelta al Mundo bezala Mariano Urrabietak argitaratu zuen gazteleraz
Eduard Chartonen aldizkari hau. Eta noski aldizkari honetan ikusiko ditugu garai hartan zeuden bidaiari nagusienak eta historiarako izena utzi dutenak. Livingstone adibidez, misiolaria izan zen eta Afrikan gehien ibilitako esploratzailea eta anekdota oso ezaguna utziz diguna. Urteak zeramatzan Livingstonek Afrikar erdialdean galduta, bere emaztearekin joan zan gainera, eta gaur ez dugu berari buruz hitz egingo, baina baluke beste kapitulo bat, Livingstonen emaztea bertan hil zen, Afrikan zebilela berarekin. Eta denok ezagutzen dugu anekdota famatuarengatik, Stanley Britainiarra joan zen bere bila, eta bere inguruko 1000 kilometron batera eta bestera beste txuririk etzegoen momentuan iritsi ziren eta elkarri ikusi zutenean Stanley galdetu zion, zu Livingstone izango zea, ez? Livingstone, I suppose. Ironia britainiarrarekin beste inguruko guztiak danak beltzak zirenean, ez? Oso famatua izan zana, eta noski Livingstoneen kontakizunak behin baino gehiagotan agertuko dira Le Tour du Monde aldizkari honetan. Edo garaian ere oso famatuak izan ziren Speke eta Grant, nolabait hauek aurkitu zuten edo definitiboki lortu zuten esatea Niloren iturria non zegoen. Victoria lakua zen Niloren iturri nagusia, eta hainbat urteko eztabaidak egon ziren, ze ez ziren bakarrikan esploratzaileak, baizik eta gero sekulako gatazkak izaten zituzten Europara itzultzerakoan, beti ez baiziren ados egoten, eta Speken kasuan berari azkenean onartzen zaio berak aurkitu zuela Niloren iturria Victoria lakuan, baina bi espedizio nagusi kostatu zitzaizkion, lehenengoan beste lagun batekin joan zan, Bartonekin, Barton ere esploratzaile oso famatua eta oso persona interesgarria, eta Londresera itzuli zirenean, Spekek esan zuen aurkitu dugu, Niloaren iturria Victoria lakua da, eta Bartonek esan zuen, ez dugu erabat demostratu, ez diogu lakuari buelta osoa eman. Beste gauzen artean, bera gaixorik eta ibili zelako. Eta orduan, Londresen ez zuten onartu, Spekek hori erabaki zuela, Niloren iturria zein zen. Eta berriro, Grantekin joan zen, eta orduan bai demostratu zuten, baina alare sekulako eztabaidak izan zituen Speke honek, eta azkenean bere buruaz beste egitera iritsi zen. Dena den, giro honetan, oso gizonezkoen giro hau, esploratzaileen giro honetan, hainbat emakume ezagutuko ditugu. Eta hau da lehenengoa, Ida Pfeiffer, Austriarra, Bienan jaioa, oso emakume bitxia, ze bere bizitzan, gaztaroan, izan omen zuen gaztaro beresi xamarra, ze bere aita, nahiko modernoa edo izan zen, bere hezkuntzarekin edo. Ez omen zuen, anaiak zituen, lauzpabost anai, eta orduan beste anaiek bestela hezkuntza jaso omen zuen, eta oso omen zitzaion gustatzen gehiegi neskatxak bestela ibiltzea, baina momentu batean bere aita hiltzan, eta tokatuko zaio, bere garaiko emakume guztiak bezala, ezkondu egingo da, eta 23 urte zituela eskondu zen doblea zeukan gizon batekin, 46 urteko batekin, eta bere bizitzaren lehenengo 45 urtetan emakume etxeko andre bat izan zen. Eta nola hala, bere semeak hazi ziren arte, oso bizitza normala izan zuen. Bienan jaioa, baina behin alargundua zegoen eta bere seme alabak ja ezita utzi zituenean, erabaki zuen bidaiatzen hastea. Bere lehenengo bidaia
Eida Pfeifferren bidaiak ikusten dituzue, hau noski Letour du Mondeko aldizkariaren zati bada, eta hor lehenengo bidaia Lur Santura edo Jerusalen eta inguru horietara egin zuen. Etzan gainera mugatu Jerusalen bizitatzen, Libano, Damasko, Egipton ere ibili zen, Alejandrian, sekulako bidai luzea egin zuen, gainera hasieran semeek ere ez zuten sinisten, baina nora dijo emakume hau, eta pixkat erdi engainuz edo atera zan, esanez Konstantinoplara joateko asmoa zuela, eta gero azkenean hainbat hilabete pasatzituen Jerusalen eta Lur Santuetan edo. Ostean, hori 1852 urtean izan zen, bere lehenengo bidaia, handik itzuli eta hurrengo bidaia, eta gainera liburu bat idatzi zuen, Ida Pfeifferren ezaugarrietako bat da, bere bidai guztietaz idatzi zuela, eta oso kontakizun interesgarriak utzi dizkigu. Lehenengoa, Bienar baten bidaia Lur Santura izan zen. Bigarrenean, Eskandinavia aldera joan zen, eta Islandia izan zuen helburu nagusia, Islandian hainbat denbora pasa zuen, eta handik bueltan, 1855ean idatzi zuen Bidaia Eskandinavia iparraldera eta Islandiara izeneko liburua. Esan beharra dago, oso diru gutxikin edo bidaia lehengo batean, honi buruz hizketan, nola irrati batean, esaten zuen, zertzan motxilera, esan dezakegu motxilera antzera ibiltzen zela, oso medio gutxikin, oso diru gutxikin, eta saiatzen zen beti joaten zen lekutan gonbidatua izatera. Etxe baten edo besten, hartzezaten, eta oso emakume alde horretatikan xumea eta bidaiatu zuen, gero ikusiko ditugu beste eredu erabat desberdinak, bere kasuan oso diru gutxikin egiten zituen bidaiak eta beti altzuen neurrian gonbidatua izanez. Eta 1856 urtean erabaki zuen munduari bira ematea. Kasu honetan, etxean ere ez zuen esan zein asmo zituen, baina berak 56-58 urte bitarte horietan, ibiletzan Brasilen, lehenengo mendebaldera joan zen, Brasilen egon zen, Cabo de Hornos gurutzatu zuen, Txinara ere iritsi zen, gero Indian ibili zen baita ere, hemen ikusten duzue Benares, hau ere Indian hainbat leku ezagutu zituen, alderik alde gurutzatu zuen peninsula, Indiako peninsula, gameluen gainean bereziki, eta handikan bueltan, kontatzen digu, hainbat kontakizun egin zituen, baina horietako bat kontatuko izuet, pixka bat bere izaera nolakoa zen erakusten duen horietakoa. Eta esaten du, ontzia, Mumbai, Indiatik basora hartu zuena, gaur egungo Irak dena, ontzia jendez gainezka zegoen, esaldiaren hitzez hitzezko zentzuan. Olde guztiura ontzian sartu zenean, ez zegoen leku bakar bat ere. Batetik bestera joan ahal izateko, kutxa eta baulen gainetik ibili behartzen. Bidaiarien buru edo oinen gainetik ez ibiltzea zainduz. Egoera larrietan begirada batez nagoen lekua aztertu eta zalapartaz babesteko inork ikusi ez duen txokoa aurkitzea ohikoa dut. Bilan ebilena aurkitu nuen eta bidaiari guztien artean zoriontsuena izan nintzen. Ontzi gainaren popako jangelaren maila azpia hautatu nuen. Bertan kokatu nintzen, berokia zoruan jarri eta eroso egon nintzen, eskuak, oinak edota burua zapalduko zidaten beldurri gabe. Hau da, agilila esaten dioguk olako jendeari, ez? Bazekin biltzen. Handikan 3 urtetara, baina ordurako idatziak zituen hainbat liburu eta ordurako famatu egingo da. Lehenengo munduari bira ematen dion honetan, hasiko dira
Alexander Humboldt adibidez, garai hartan zientzilari eta bidaiari famatuak errekonozimendua egingo dio, eta ja ordurako hasiko dira pixkat onartzen bidaiari aparta zela. Orduan, bigarrengo mundu bira bat, 3 urte beranduago, bigarren munduari bira, kasu honetan kontrako aldetik. Eta joan zen Europatik Asiaruntz, eta lehenengo espezieen irletan edo ibili izan, bereziki Indonesian, hau Jabako monumentua dugu, Borobudur, eta bidaia honetan egin zuen esploraziorik sakonena Borneon izan zen. Hemen ikusten duzue kontakizuna, 1857-1852 bitarte hortan, eta Borneon 6 hilabete pasa zituen, eta 6 hilabete horietan bertako Dayak tribuarekin egon zen. Bera bakarrik leku bat, non hilabete batzu lehenago misiolari pare bat hil egin zituzten, jendea ausartzen etzen lurralde bat zen, eta Dayak hauek, hemen duzue, bere bidaiak adierazteko Borneoren mapa bat, irla guztia gurutzatu zuen, eta irla sekulakoa da, Frantziaren tamaina hemen dauka. Eta hauek ziren, hor bizi zirenak, Dayak izenekoak buru mostaileak edo, cortadores de cabezas ziren. Eta oso bitxia da, emakume hau, zenbait lekutan oso kritika izan zen, hainbat lekutako zikinkeria edo lizunkeria nahiko bere garaiko emakumea zen, ikusi duzue bere lehenengo irudia, oso basatiak ziren, hainbat lekutan, eta hori kritikatzen du, baina hain justu hauekin Borneon sekulako, ez dakit, harreman berezia lortu zuen, bera bakarrik ibili izan hilabetetan, esate dizuet, gizonezkoak ausartzen ez ziren lurraldetan gora eta bera, eta dirudienez, Dayak hauek ondo hartu zuten, edo ondo tratatu zuten, ze kontatuko du, hainbat eta hainbat gauetan lo egin behar izan zuen, sutondoan jartzen omen zuten, bere txaboletako lekurik onena, baina justo sutondoan omen zituzten moztutako buruak lehortzen jarriak. Eta haien ondoan egoten omen zen, eta esaten du, ze esango dugu guk, bere idatzietan esaten du, ze esango dugu guk Europarrok egin ditugun astakeriekin, ez? Adibidez, religioko gerrak, edo Amerikaren konkista, edo inkisizioa bera esaten du, ez? Orduan, guk ze lezio emango diegu hauei, eta askotan lo egin omen zuen, moztu berritako buruak alboan zituela. Eta aitortzen du baitaren, oizbait, pentsatu zuela, berari gauza bera egingo ote zioten, baina suerte izan zuen, eta Borneotik bizirik eta ondo atera zen. Gero hortik Estatu Batuetara, Kaliforniara joan zan, gero berriro Hego Ameriketara jetxi, Peru, eta gero berriz ere Estatu Batuetatik, 1854 bukatu zuen bere Amazoni aldean ere ibili zen, eta 1854 urtean itzuli zen Europara, eta adibidez Berlingo elkarte geografikoak partaide bezala onartu zuen, izan zen lehenengo emakumea horrelako elkarte erabat matxistak ziren, garai hartan noski, esploratzaileak gizonezkoak ziren, lehenengo emakumea onartua bai Berlinen eta bai Parisko elkarte geografikoetan Ida Pfeiffer izan genuen. Hemen dituzue, berak egindako munduari bibirak adierazten dituzten mapak oso emakume ezaguna egin zen, eta horregatik, hainbat kasutan ere, ikusten dugu gizonezkoak ez duten ikuspegi bat ere ematen digutela. Kasu honetan adibidez, aipatzen duenean Dayakekin dagoela eta emakumeak nola bizi ziren Dayaken artean, eta esaten zuen,
ez dago Europako emakume langile baten bizitza gogorra bizi duenik munduan. Askoz hobeto bizi dira daiak emakume hauek, Europan langile izatea tokatzen zaion edozein emakume baino. Eta aipatzen ditu, berak Bienan ezagutzen zituen neskameak eta zuten bizitza gogorra. Beraz, beste ikuspegi bat normalean gizonezkoek goiti bera begiratzen diete ezagutu berri dituzten gizataldeei, eta kasu honetan beste ikuspegi bat ematen digu. 1857 urtean erabakiko du berriro beste bidai bat egitea, eta kasu honetan joango da Indiko itsasora, Maurizio isla eta Madagaskar ezagutzera. Maurizio isla lehenengo, eta gero Madagaskar garai hartan, 1857 urtean, oraindikan oso ezezaguna zen irla handi bat, ezagutzen duzue, Indiko itsasoan dagoena, oso bitxia gaur egun ere, oso jende gutxik bizitatutako irla bat da, baina garai hartan berriro ere izango dugu Ida Pfeiffer lehenengo emakumeetakoa, olako lurraldean ibili zena. Eta ikusten duzu paisai ederrak ikusi zituen, eta bere kontakizunetan oinarritutako irudiak ditugu hauek. Kasu honetan badakigu Ida Pfeiffer ez dela marrazkilaria, baina bere deskribapenetan oinarritutako irudiak edo egiten zituzten. Eta, Madagaskarrera iritsi zenean emakume bat zegoen erregina, izen nahiko bitxia zeukana, Ranabalo erregina, eta hemen ikusten da errezepzioa, bera iritsi zenean, Ranabalo erreginak egin zion errezepzioa, baina bi frantsesekin omen zebilen, eta estatu kolpe antzeko bat antolatzen hasi omen ziren, beraiekin zeuden frantsesoiek, Ranabalo honen seme baten bitartez erregina tronutik kentzeko edo saio bat egin omen zuten. Gaizki atera zitzaien, Ranabalo erreginak harrapatu intzitun, eta zigortzeko, etzan ausartzen, garai hartan kontuan izan behartzen Europa oso boteretsua zirela, Europako potentziak, eta edonolako zigorra ezin zuten Europar bati jarri, baina egin ziena izan zen Madagaskargo islaren leku batetik besterako bidai bat egitera behartu, irlatik irten baino lehen, eta bidaia hori Ida Pfeifferrek berak esango du, 7 egunetan egitea bazegoen, baina 3 hilabete pasarazi zietenan. Eta orduan harrapatu zuen sukarrak. Azkenean, esploratzaile hauen txairik nagusiena moskituak izaten ziren, eta moskituak zabaltzen zituzten sukarrak. Eta Madagaskarkoak izugarriak omen ziren, berak ere kontatzen du, Madagaskarko sukarra existitzen diren gaixotasunik izugarrienetakoa da. Ene ustez, sukar horia edo kolera baino ikaragarriagoa. Eta azkenean, zigorra hori izan zen, oso gainera modu txarrean tratatu zituzten, ia jantzirik aldatu ezinik, garbitasunik gabe, eta azkenean 3 hilabete pasatzitun Madagaskarren, eta handikan irten zenerako sukarra hartua zuen, eta hurrengo urtean itzuli zen Bienara, baina sukar horiek azkenean minbizi bat eragin omen zioten, eta 1858 urtean hil zen Ida Pfeiffer. Hemen daukagu argazki batean, hau noski Le Tour du Monden etzan agertu, baina ikusten duzue simbolikoki emakumea munduaren bola baten alboan, 2 aldiz munduari bira eman ziolako. Eta berarekin bukatzeko pare bat testu, edonoiz eta edonon nire borondatea errespetarazi nuen. Egia baita energia eta odolotzak gizoneskoak kikiltzen dituela, izan arabiar, persiar, ala beduino. Hau da, bere odolotzak aurrera eraman zuela.
Eta gero noski, bere Madagaskarri buruzko iritzia oso txarra izan zen, eta esaten du batean, orokorrean ikusi nuenez, Madagaskarko biztanleak oso gaitasun txarra dituzte, oso alperra dira, edarizaleak, oso berritsuak, eta ez dute sentimenturik. Beraz, bueno, egia esan, berari bizitza kostatu zitzaion bidaiak, ez zion utzi oso oroimen polita. Baina esan dezakegu sekulako emakumea izan zala, gainera onartua, esploratzaileen artean ere esploratzaile bezala, eta esate izuet Alexander Humboldt bezalako garaiko figura batek hainbatetan goraipatu zuen, eta hainbat esploratzailek Livingstone berak ere aipatu omen zuen noizbait, esan ez, hori bai dela emakume balientea, ez? Ze, kontuan izan behar duzue hori, bidai hauetan, garai honetan egiten zituzten bidaietan, etzekiten zer aurkituko zuten, ez? Mapa zuri horiek. Bueno, Lisa Cristiani dugu bigarrena, Lisa Barbier Cristiani, Parisen jaiozen emakume bat, hau berriz beste tonuko bidaiaria da. Kasu honetan, musikaria eta bere Stradivariusakin bidaiatu zuen emakumea. Gazte-gaztetatik kontzertuak ematen hasi zen, bera Parisen jaio zen, baina Europan zehar hainbat lekutan jo zuen, Berlinen, Vienan, Erroman, eta oso musikari trebea zen eta arrakasta handiko neska. Baina, momentu batean, 1859 urtean, Errusiara joko du, eta San Petersburgon kontzertu batzuk ematera joan zen. Eta iritsiko da San Petersburgora, eta printze bat hil berria omen zen, eta doluagatik edo kontzertu gela guztiak itxita zeuden, eta ez zuen izan aukerarik kontzerturik emateko San Petersburgon. Eta orduan erabaki zuen, Errusian barneratzea eta Asiaruntz jotzea. Eta, hemen ikusten dugu, Siberiaren mapa, bera izango da lehenengo emakumea Siberia guztia zeharkatuko duena, 22.000 kilometro iritsi zen, eta berak, sekula inork jo zuen lekutan jo omen zuen. Nomaden dendetan eta hainbat herrialde txikiko elizetan eta musikaririk sekula iritsi gabeko lekutan jotzea erabaki zuen eta horrela pasatu zuen bere bizitzaren azkeneko zatia. 20.000 kilometro korritu zituen Siberian eta garai hartan erabiltzen ziren garraio tresna guztiak ezagutu omen zituen. Bere testu batean, berak bidalitako gutun batean, eta hain justu Leturdu Mondo honetan agertzen denean, hala esaten du. 400 gora ibai zeharkatu ditut, txikiak, ertainak eta handiak. Bide guztia briskan, trineoan, gurdian, eskuoean, zaldiz, elur oreinez ala zakurrez arrastaka. Batzutan oinez, gehienetan zaldiz. Ibaietan 100 legoa nabigatu ditut, eta 50 egun baina gehiago itsasbarean. Kalmukoek, kirgizek, kosakoek, ostiakoek, txinatarrek, tungusek eta sahalingo basatiek ondo hartu ninduten. Hemen kirgizak ditugu, hainbat eta hainbat gizatalde desberdin ezagutu zuen lehenengo emakume europarra izan zen. Nire biolontxeloa beste artistarik joetzuen lekutan jo nuen. Hori da nire ausarkeriazko enpresa. 2 urtez luzatu zen bidai honetan, azkenean kolera izurreteak harrapatu zuen Tobolsk izeneko
herri batean, garai hartako Siberiako hiriburuetako bat, Tobolsk, eta han lurperatu zuen eta han utzi zuten bere hilobia. Kasu honetan oso bidaiari bitxia eta musika izango da bere helburua bidaiatzeko, baina aldi berean garai hartako emakume bidaiari ausartenetako bat bihurtu zen, Lisa Christiani, frantsesa. Urrengoak, honek joku gehiago ematen du, Mademoiselle Tiné edo Alexandrine Tiné edo baitare bere familian Alexin deitzen zuten. Alexin Tiné Holandarra zen, La Haian edo Hagan jaio zen, eta hau berriz oso famili dirudun bateko partaidea zen. 1885 jaio zen La Haian, eta bere bizitza, bere gurasoek sekulako dirutza zuten, eta Holandako gizartearen, aristokraziaren barruan partaide bat izan zen. Hemen ditugu hainbat argazki ere, hauek noski ez ditut Le Tour du Mondik atera, Le Tour du Monden argazkiak askoz berandugo hasiko dira argitaratzen, baina berak bazituen bere familiaren aldetik eta ez argazkiak, baizik eta kuadroak ere, hemen ikusten dugu, kasu honetan, Henri Danesi de Montpessat da margo honen egilea, eta Alexin Tiné gaztetan La Haia inguruan, eta bere ama alargundu intzan, aita hil zenean, Europan zehar hainbat bidaia egin zituzten ama alabak. Aldi berean ere aurkitu ditut, eta hauek ere noski ez daude aldizkari honetan, baina interneten izugarria da, zenbat gauza aurkitu daitezken, argazkilaria ere izan zala, eta 1860 urtean oso jende gutxi zeukan aukera argazkigintzara inguratzeko ere. Eta ikusten duzue, gustu ere bazuela, La Haiako argazki politak egin zituen. Eta hori bere garairako oso jende gutxiren eskura zegoen. Hemen Euskal Herrian oraindik argazkilaririk apenas zegoen, 1860 urtean, eta Alexandrinek bere lantxoak egiten zituen. Hemen ikusten dugu, Holandar aristokrata bat izan zen, eta gaina bereziki diruduna. Eta 1860 urtean erabakiko du Afrikara joatea. Lehen esan dizuet, Europan zehar bere amarekin eta hainbat bidaia egina zela, eta lehenengo aldiz 1860 urtean Afrikara joango dira, ama alabak, eta Nilo jetxiko dute barkutan, pixka bat gaur egun egiten diren bidai hoien antzera, pixka turismoa eginez, baina izan zen bere lehenengo kontaktua Afrikarekin, eta izugarri gustatu zitzaion. Eta gainera aurkitu ditugu berak egindako marrazkiak ere. La Haiako museoak badu sketchbook deitze zaizkio marrazkiak eta jasotzen dituzten kuadernotxo hoiei, eta Alexandrine Tinek ere bere marrazkiak egiten zituen, eta hauek adibidez bere Egiptoko lehenengo bidaian jasotako irudiak. Izugarri disfrutatu zuen bidaia horretan, eta hemen ikusten dizue beste apunte batzuk, sketchbook hauetatik hartutakoak. Eta hemen ditugu ama alabak. Izugarri disfrutatu zuten bidaia horretan, itzuli ziren berriro El Kairora, baina orduan ja buruan sartu zitzaion Alexini esploratzen hasi behartzuela. Ez bakarrikan Nilo jeistea beste hainbatek egiten zuten modura, oso gutxik, noski, garai hartan oso jende gutxi ausartzen zen Nilo ibaia jeistera, baina gutxi iruditu zitzaion, eta orduan garai hartan modan zegoen esplorazioa hain justu, lehen aipatu dugun, Nilo ibaiaren iturriak aurkitzea. Hori zegoen
puri-purian, eta orduan zebiltzan, Spik eta Grant, oraindikan bere bigarren bidaia egiten, eta berak pentsatu zuen, nik ere Niloren iturriak bilatu behar ditut. Eta orduan, nola, sekulako dirutza zuten, sekulako espedizio antolatu zuten. 3 barku antolatu zituzten Nilon bera joateko, eta behin Nilo gehiago ematen ez zuenean, navigable izateari usten zionean, orduan sekulako espedizioa antolatu zuen, eta esate izuet, Spik eta Burton etorri berriak ziren, eta berriro Spik eta Grant momentu hortan ari ziren Victoria lakua inguratzen, eta hauek ere asmo berberarekin, eta ez hori bakarrik, baizik eta gainera, momentu hortan izeba bat zuten, bere amaren aizpa, Holandako erreginaren laguntzaileetako bat zena, noski aristokratak ziren eta oso ondo kokatuak, eta Errusiara joan omen ziren bidaia batean, Holandako erregina eta hauen izeba, Alexinen izeba, eta bere amaren aizpa zen Adrien von Kateren ziren, eta von Kapelen, eta hau Errusiara jun eta dirudienez Alejandro Bigarrena zaharra, edo enperadorea, eta maitemindu egin omen zian. Baina Alejandro Bigarrenak amorante pila bat zituen, eta Ali izebak ez omen zuen nahi amorante izatea, eta orduan berriro ere itzuli zen laiara, eta hor erdi deprimituta zegoela, Alexandrinek deitu, eta 3 joan ziren espedizioa egitera. 3 emakumeak, 2 aizpak eta Alexandrin, baina noski Alexandrin zen burua eta bidaia bultzatu zuena. Hemen ikusten duzue, bere bidaiaren zati handi bat, Gondokoro, hemen ikusten duzuen, hemen dagoen hiri hau, omen zen ibaia jeisteko azkeneko lekua. Hemendikan bera, espedizioak oinez egin behar ziren, eta Gondokoron elkarri ikusi zuten, gero aipatuko ditugun Baker, beste bidaiari Samuel Baker famatuarekin, eta bere emazte izango zenarekin, eta Bakerrek esan omen zuen, emakume hauek hemen ikusi zituenean, 3 barku eta zeramatzaten trasterio guztiarekin erotuta zeudela. Emakume hauek erotuta daude, noa dijoaz, ez? Azteko emakume bat, olako lurraldetan ibiltzea oso arraroa zen, naiz eta berak bazuen bat alboan, eta gero ezagutuko dugu Lady Baker, baina, honeaino, Gondokororaino iristea, eta gainera hortikan aurrera jarraitu nahi izatea, sinestezina egiten zitzaien. Garai hartako hau Spik eta Granten espedizioa da, ez dugu ikusi, ez dugu lortu Alexinen espedizioen irudirik, baina hemen ikusten duzue, 2 europar dijoaz eta espedizioa zenbatekoa den, ez? Hemen ikusten duzue, batzutan 100 beltz zeramatzaten trasteak eramateko eta behar zuten guztia eramateko. Alexinen espedizioak hori baino handiago omentzen. Esate izuet, dirutza itzela zuten, ez zeukaten bate arazorik, diru aldetik, eta orduan sekulako espedizioa antolatu omentzuten. Alik eta erosotasun gehienak mantendu nahian. Baina alare, hemen ikusten duzue, hau bere bidaietatik ateratako irudi bat da, ze handikan itzuli ondoren hor ikusten duzuen izenburua duen Plant Tineen liburu bat argitaratu zuten, hain justu Tine izena edo abizena jarriz hainbat ezagutu berri zituzten landarei, eta landare horiek Europan ezagutarazteko argitaratu zuten liburua, eta hauek dira azkenean berak ezagututako paisaiak, eta gertatuko zitzaiena izan zen azkenean 3 sukarrak hartuta aurrera joan ezinik gelditu zirela. Eta, hau da bere ama, momentu batean itzuli egin ziren Jartumera, Jartum Sudango hiriburua, eta bertan gelditu zen izeba.
izeba Adi, Adrien, Van Kapelen, hau sukarrak jota zegoen, 3 zeuden sukarrak jota, baina okerrago zegoen izeba. Eta bertan jartumen zeudela, deskansu pixkat hartuz, baina Alexinek berriro ere bidaiatzeko asmoz, etorri ziren 2 esploratzaile alemaniar eta jartundik hegoaldera jo zuten. Eta Alexandrinek aprotxatu zuen beraiekin joateko. Eta Alexandrin bere amarekin joan zan. Eta orduan berriro ere sartuko dira Afrikar barrura, oso zuri gutxi iritsitako lekuetara, eta azkenean berriro ere sukarrak hartuta eta hainbat denbora kanpamendu batean pasatuta, azkenean, irakurriko izkitzuet bere kontakizun batzuk zuzenean, esaten du Alexinek karta batean, ziluk eta adinka artean ibili gara, ahal izan dugun on guztia eginez. Nuerrak, kitxeak, bariak, bere etxolazarrak zutan errezituzten. Elefante, bufalo eta leoi, mozkortutako kapitain eta asmotxarreko eskifai, kokodrilo zein hipopotamo bizi iraun dugu, eta bizirik eta salbu iritsi gara Gondokorora. Hori da bidaiaren lehenengo zatian kontatuko duena. Baina okerrago izan zen, bigarren zatian, izeba jartumen utzi zutenean, eta hor bai kontatzen digu, pixkat ze ingenuidaderekin edo sartu ziren bidai horretan. Eta esaten du, ez genekien zerbait gaizki zijoanik. Uztailak 16an berak, Harriet, bere amak, kinina hartu zuen, baina tamalez ez omen zegoen ondo. Hartu zuten gehienek berakoak izan baizituzten. Baita amak ere, okerrago jarriz. Handik aurrera, izugarrizko egarri erasoak izan zituen. Bukaera arte iraun zutenak. Noizean behin, eldarnioak izaten zituen, naiz eta orokorrean erabat kontziente zegoen. Egarri ikaragarria zuen, ezerk ezin zuen ase. Tea, ura, limoizukua eta ardoa ematen genion. 17an hobeto sentitu zen eta oilasko salda hartu zuen. 18 eta 19an berdin jarraitu zuen, egarri eta suminkor, baina lasai eta inguruan gertatzen zenari adi, baita ehiztari batek ekarritako gazelari ere. Bitxia badirudi ere, ez berak ez nik ez genuen bat ere beldurrik. 22 larun batean ekipajea pres genuen, baina goiz hartan berandura arte lo egin zuen. Behin baina gehiagotan sartu nintzen dendan, baina ez nuen esnatu nahi, neskamea gerturatu eta hila zegoela egiaztatu zuen arte. Hau da, bere ama hil egin zitzaion bidai honetan. Eta segurazko bizitza guztian etzun bere burua barkatuko. Etzan konstiente ze arriskutan sartzen ari ziren, eta hortaraino iritsiko zirenik ez zitzaion sekula burutik pasa. Eta amari ere ez, bilak hor Afrika barruan sartuta, eta hori izan zen gertatu zitzaiona. 7 hilabete pasa zituen bere amaraien hilobiaren alboan. Bertan, hiltzan kanpamendu hortatik mugitu gabe. Eta azkenean, izebak berak antolatu zuen jartundik espedizio bat bera erreskatatzera. Eta berriro ere jartumera igo ziren, beste gauzen artean, lehen aipatu dut, marrazkiak ere egiten zituela, eta paisaia hauetako akuarela batzuk ere utzi zizkigun, Alexintinek. Eta berriro ere jartumera iritsi zirenean, bere izeba hasi zitzaion pixkat konsolatzen, esanez, ez da zure errua, ama hilda, baina, gustora zegoen, nahi zuena egiten ari zen, ez duzu behartu hori egitera, eta nolapait konsolamendua ematen hasi zitzaion izeba, baina izeba bera handikan 2 astetara hil egin zen. Eta Afrikara eraman zituzten 2 neskame holandarrak ere hil egin ziren. Beraz, bera izan zen bizirik atera zen bakarra, Alexintine. Orduan erabaki zuen etzela sekula Lahaiara itzuliko.
etzala Holandara itzuliko, eta hainbat urtetan Mediterraneoan zehar, noski dirutza pila batekin jarraitze zuen, oso abatza izaten jarraitu zuen, eta hainbat urtetan ibili izan Mediterraneoan zehar gora eta bera bidaiatzen. Gero azkenean Argelian eta Libian kokatuko da. Garai batean ere saiatu zen Kairon, Egiptoko hiriburuan geratzen, baina bidaia horietan ezagutu zituen esklabu merkatariak eta esklabuen merkataritzaren aurkako aktivista izugarria izan zen, eta orduan Kairoko agintariek ez zuten bat ere gustoko, ze Egiptoko agintariak askok zuten eskua esklabutza merkataritza horretan, eta orduan ez zioten utzi, berak nahi zuen jauregi bat erostea edo Kairon, eta azkenean Argelen eta Tripolin bizi izan zen. Hau da, berak Afrika ibilitakoan hainbat momentutan esklabuak erosi egin zituen, berak nolapait askatasuna ematearren, esklabu merkatari horiekin gurutzatu zenean. Eta hemen daukagu Alexin Argeleko bere etxean eta inguruan zuen jendearekin. Hau da argazki bat, baita ere, personaia berdinekin ikusten duzue, hauek Letur du Monde aldizkarian argitaratutako grabatuak, esan behar da, garai honetan oraindik argazkigintza grabatuen laguntzaile bat dela. Argazkiak egiten zituzten, baina ez zeukaten difusioa emateko modu ona, oraindik ez ziren gauza teknikoki aldizkaritan zuzenean argazki horiek sartzeko, eta orduan egiten zuten zen argazkia oinarri bezala erabili, gero grabatuak egiteko. Kasu honetan, eta gero grabatuak ematen dizun aukera, hau da, zakur bat sartzen dugu hemen, oso zakurren maitalea zelako, eta ezagutzen zitzaizkion hainbat zakur Alexin Tineri. Hemen ikusten dugu, beren eskame bat da hori, eta hemen, Argeleko etxean, barkatu, ez da egiten dudan, hau da Alexin Tine eta hau da inguruan zeukan jendea, neskameak edo. Eta orduan, Tripolin zegoela, lehenengo Argelen, eta hemen ikusi daiteke, Argelen zegoela egintzun sarrera bat, Sahara aldera, baina berak pentsatu zuen, orain beste bidai bat egingo dut, esplorazio bidai bat, eta bere asmoa zen Sahara gurutzatzea eta Afrika erdialdera Sahara gurutzatuko zuen lehenengo emakumea izango zen. Eta orduan saiatu zen, ikusten duzu hemen lehenengo bidai bat egingo dute Algertik irten da, eta gero beste bigarren bidaia bat Tripolitik irten da. Eta hemen ere gauza bera gertatuko zaio, lehen aipatu dugun haundikeri hori edo, sekulako karabana 200 gora persona eraman zituen bere bidai hori egiteko. Eta Tuaregen lurraldetan sartu zen. Buruzagi Tuareg batekin hitzarmen antzeko bat egin zuen, eta pentsatzen zuen ez zuela arazorik izango bere bidai hori egiteko, eta hemen ikusten duzue, bere espedizioa sekulakoa zen, baina tartean ere, berari laguntzeko zaudenen artean ere, omen zeuden, bera lapurtzeko asmoz joandako hainbat, eta, Tuareg desberdinen artean, momentu batean, gatazka bat entzun omen zuen kanpamenduan, atera zan emakumea ikustera zegoen, bere jarraitzaile eta Tuareg baten arteko borroka omen zegoen, eta bertan lehenengo espataz eskua moztu omen zioten eta tiro bat eman eta bertan hil zuten. Alexandrin Tine lehen ikusi dugun puntu honetan, Murzuk herri honetan, Sahara erdia gurutzatua zuenean, hemen hil zuten, testuak esaten duen bezala, ez? Bera hiltzen lekua. Eta, hortikan aurrera, leyenda bat ere sortu zen, batzuk esaten dute, ez zuten bere gorpurik aurkitu, noski, gehiena, disolbatu egintzan bere karabana guztia, noski lapurtu egin zizkioten gauza guztiak, eta
agintarien gana, zer gertatu zen kontatzera iritsi ziren bakarrak izan ziren berak esklabutzatik ateratako beltz batzuk, eta horiek kontatu zuten nola hiltzan, gero prentsan eta hainbat lekutan agertuko da, hemen ikusten dugu baita ere tirokatzen, eta lehendantzeko bat sortu zen esanez etzala hil, eta erregin moduratu arejekin bizitzen jarraitu zuela, baina, bueno, segurazko etzan gehiago berragertu, eta beraz, han hilgo zan, ez? Eta, bueno, esan dizuet, aktivista gogorra izan zala esklabutzaren aurka, eta bere testutxo bat ekarriko dizuet, hala esaten dio bere lagun bati, karta batean. Hemen, Dinka mendietan, Jartum hegoaldean, ikusi dut lehen aldiz esklabu salerosketa. Sekula ez nintzen honela harritu eta inbeste ikaratu. Mundu guztiak bezala entzuna nuen, esklabo karabanen deskribapen asko irakurriak nituen, baina ez nuen trafikatzaileen ankerkeri eta zinismoa ezagutzen. Beltz eiztari, herri eraso eta erreketagile eta aurkitzen duten guztia suntsitzen duten eta ehunka beltz eramaten dituzten sasi zaintzaileak dituzte, arabiar eta europar trafikatzaile horiek. Hemen ikusten duzue, ratzia bat, herri baten, jendea erasotzen eta esklabu hartzen. Edo, hainbat turkiar edo europar izaten ziren merkatari hauen nagusiak. Eta jarraitzen du, ibai ertzak orban beltza handiez estalita daude. Inguratu nintzenean, bata bestearen kontra zapaldutako beltzez osatutako oldea ikusi nuen. Zelatatzeko errazagoa izan zitezen. Denak biluzi zeuden, eta gizonek mugitu ezina izateraino pixatzen zuten abeskaz lotuta zituzten burua eta lepoa. Eta esan dezakegu, Alexintine batetikan esploratzaile izan zela, baina aldi berean ere aktivista eta lan asko egin zuela esklabutzaren aurkako merkataritzaren. Esklabu merkataritzaren aurka barkatu. Eta urrengo emakumea Florence von Sass dugu, gero eskontzaz Lady Baker izango dena. Baker gurutzatu dugu lehen, ze Alexintine Gondokoro inguruan zegoela bikote hau ere han baizegoen, eta ordurako oso famatua zen esploratzailea zen, bereziki ezaguna eiztari bezala. Samuel Baker, eta emakume hau Transilvanian jaio zen 1851 urtean, baina Transilvanian, baina Hungariar famili batean. Eta 1858 urtean, hau da, berak 7 urte zituela, altxamendu bat egontzan, errumaniarrak altxatu ziren, jauntxoak ziren hungariarrak, eta bere famili guztia hil egin zuten. Eta bera salbatu zen, neskame errumaniar batek hartu zuelako, eta bere alabatzat pasa arazi zuelako. Beraz, haurtzaroa oso gogorra izango zuen, eta gero handikan urte batzutara esklabu bezala saltzen ari ziren Moldaviako hiri baten, eta Samuel Baker eiztaria pasazan handik. Eta izugarri gustatu zitzaion emakumea, eta beak erostea erabaki zuen. Eta esklabu bezala erosi zuen emakumea. Noski, ordurako berak hainbat hizkuntza dominatzen zituen, hungariarra eta errumaniarraz kanpo, arabiera ere hitz egiten omen zuen, eta Samuel Bakerren bidaietan laguntzaile aparta bihurtu zen. Hemen ikusten ditugu Bakerren hainbat bidai, hemen ikusten dugu berriro ere Afrika erdialde horretan, eta hauek egin zuten aurkikuntza izan zen hain justu
Niloren beste iturri nagusierena, hain justu beste laku bat izango da, Albert lakua. Hauek bataiatu zuten, eta noski Victoria, Han Albert, Victoria erregina eta bere senarra Albert, Niloren beste iturri nagusia aurkitu zuena, hain justu Baker izan zen. Eta, hemen ikusten duzue, Florence Bones Sassekin bidaiatu zuela. Baina gauza bitxia gertatzen da, hemen ikusten duzue, hau Le Tour du Mondeko artikulu bat da, eta hemen agertzen zaigu emakumea, baina askotan ez dute berari buruz hitz egiten, ze noski oso egoera, garai hartan egoera arraro xamarra zen emakume horrena, esklau bezala erosia, baina gero emakume europarra zena. Hemen ikusten dugu, Bakerrek hainbat eta hainbat irudi dauzka erreportaje hauetan, baina emaztea oso gutxitan agertzen da. Eta gainera batzutan hauek topo egin zuten, baita ere lehen aipatu ditugun, Speed eta Grantekin, hemen ikusten den irudi honetan, hemen berriz bai, hemen agertzen zaigu Florence, baina Speed eta Grantekin, baina Speed eta Grantek ere Londresera itzultzen direnean eta Bakerri buruz hitz egiten dutenean, ez dute aipatu ere egingo emakumea. Bada ezpada ere oso egoera bitxia zelako. Hemen ikusten dugu Baker bertako tribuen artean, edo beste irudi honetan, harrera dantza bat egiten diete emakume hauek, eta hemen ikusten dugu atzekaldean hau da Florence Baker. Baina beti hola bigarren plano baten bezala agertuko zaigun emakumea izango da. 1875 urtean, hauen aurkikuntza nagusiena, lehen esan duguna, Albert lakua, hemen dago Albert lakua, eta Murchison barkatu kataratak izango dira. Momentu hortan, Murchison zen Londresko geografia elkarteko zuzendaria, eta orduan bere horrez edo izena jarri zion, sekulako kataratak dira, baina hau ere Nilo ibaiaren bigarren iturritzat hartzen da, beraz oso famatua izan zen. Eta Londresera itzultzen denean, Baker, lehenengo gauza egingo duena da, elkarte geografikora joan aurretik ere, eliza batera jun eta eskondu egintzan emakume honekin. Baina noski, zenbaitentzat berandu xamar, 3 urte zaramazkin Afrikan berarekin bizitzen. Baina Londresera iritsi eta lehenengo gauza eskontzea izan zen. Eta noski bere arrakasta esploratzaile horrengatik noble egingo dute Baker, Sir, eta orduan bera Lady Baker bihurtuko da. Lady Baker eta Inglaterrako edo Londreseko aristokraziak onartua izan omentzan. Baina persona batek ezik, hemen daukagun Victoria erreginak. Victoria erreginak etzun sekula onartu bere rezepziotan, Afrikan bizitako 3 urte horiek barkatzen ez izkiolako. Nolapait badakizue Victoria erregina puritanismoaren irudi edo bihurtuko dela. Eta hemen daukagu bere senarra Albert, azkenean lakuari izena eman ziona, eta enbaixadore afrikar batekin, kuadro hau, barkatuko didazue, baina Thomas Jones Barker egilearena da, eta izenburua du The Secret of England's Greatness, hau da, Inglaterraren haunditasunaren sekretua. Zein da Inglaterraren, kontuan izan, momentu honetan imperio nagusiena dela, munduaren laurdena bere menpe dauka, sekulako imperioa du, eta hemen, simbolikoki, afrikar bat, belaunikatuta, eta anekdotak dio, Victoriak galdera egiten diotenean zergatik zerate hain haundiak Britainiarrak, kasu honetan inglesak esaten du, Inglaterraren haunditasuna, sekretua Biblian dago. Ez da Inglaterraren armada edo Inglaterraren botere industriala, baizik eta Biblia zabaltzen dutelako direla hain handiak. Egia esan, nahiko ez dakit.
adierazten du baitare emakume honek salduko duen irudia. Gainera, kuadroa 1873an egina dago ordurako hila zen Albert, 1871 urtean hiltzan, eta sekulako dolua izan zuen Victoria hortikan aurrera beti beltzez jantziko du, eta oraindikan ere ja mende erdia bizi izan zen, eta noski irudi puritano hori saltzen jarraitu zuen, eta nolapait Lady Baker etzun sekula onartu. Esklabutzaren gaiarekin eren astuko dira Bakertarrak, eta momentu batean Egiptoko agintariek eskatuko diote Samuel Bakerri espedizio bat antolatzea, hain justu esklabu merkatari hoien aurka. Egipto hegoaldera esklabutza honekin bukatzeko. Egia esan, nahiko itxurakeria izan zen, ze badakigu garai hartan Egiptoko agintariek interes asko zituztela esklabutza honetan, edo negozio honetan, merkataritza honetan, baina pixkat aurpegia garbitzeko edo, eta antolatu zuten hori espedizio bat Bakerren eskutan, eta Bakerrek esklabu merkatarien aurka, hainbat hilabete pasa zituzten Afrikan, eta bere emaztearekin joan zen. Eta honela kontatzen du, ez du Florencek kontatzen, baizik eta bere senarrak kontatzen digu gutun batean bere aizpari idazten dio, Florenci buruz. Bera, 130.000 oinez ibili da. Batzuetan, 16.000 eguneko. Belar erraldoi eta oian trinkoetan barrena. Behin ere etzen nigandik oso urrun. Batailaren bihotzeraino munizioak eramanez, azagaiak bere inguruan egan zebiltzan bitartean. Bere laguntzailetako bat alboan hil zuten. Zaldizaina eta bere zaldia ere bere bistan erori ziren. Segadeetan antolatutako herrialde batean ibiliak ginen, 7 egunez. Elefante bat bera ere ikusgaitz egiten zuten belar erraldoien artean. Proba guzti hauen artean, gaixotasunak zein istripuak ekidin zituen. Nire lehen ministro txiki bezala agertuz, une zail eta arriskutsuenetan aholku honenak emateko beti prest. Beraz, sekulako goraipamenak egin zizkion Bakerrek, espedizio honen ondoren Devon ingurura itzuli ziren, eta bertan hil ziren lehenengo Baker, eta gero Lady Baker edo Florence Bons Sass bezala ezagutu duguna. Hau 1910ean ja hiltzan. Baina, hemen ikusten dugu, beste argazki batean, Lady Baker bereziki bere diplomazia edo hizkuntzak jakitea eta jendearekin harremanak erraztu zizkiola aipatzen du behin da berriz Bakerrek. Bera, askoz ez ere, Britainiarra eta, txulo xamarra izango zen, noski, eta bere emazteak asko lagundu zuen. Beste bat ere ekarri zuet, oraindik badugu tartetxo bat, eta hau azkar egingo dugu, Catherine de Bourbon edo berak Catherine Fanny MacLeod izena zuen eskondu aurretik, eta Catherine de Bourbon jaunarekin, frantsesarekin eskondu baizen. Eta hau ere aurkitu dugu Le Tour du Monde aldizkarian, eta honek egin zuen bidaia Xangaitik Moskura. Berak bere senarra Frantziako inbaxadore lanak egiten jarri zen Txinan. Garai hartan oso garai gatazkatsuak izan ziren opioaren gerra edo delakoaren inguruan, badakizue Britainia Handiak hainbat gauza imperioa lortzeko hainbat
gauza egin zituen eta beste gauzen artean adibidez droga trafikoa eta droga trafikoaren bitartez Txina ahultzearen autua hartu zuen. Txinak gauza asko saltzen zizkien Britainiarrei eta Britainiarrek oso gutxi saltzen zituzten, naiz eta industria izan, txinatarrak ez zeuden hortan interesatuak. Eta orduan gauza guztiak zilarrez erostera behartze zituzten. Eta orduan horri buelta ematearren edo opioa sartzen hasi ziren Txinan eta sekulako arrakastarekin eta opioaren truke hasi ziren txinatar produktuak jasotzen, zilarraz ordaindu beharrean opioarekin, eta orduan noski agintari txinatarrak horren aurka oldartu ziren eta inglesak eta baitare frantsesak ere gerrean bitartez behartu zituzten onartzera opio merkataritza horiek. Eta nolapait imperio txinatarra berantz zetorrela eta imperio europarrak gailentzen ari zirela, horren eredu. Eta garai horietan ibili ziren bere senarra Burbulon hau enbaxadore bezala eta bere lanak bukatu zituztenean erabaki zuen itxasoz itzuli beharrean mundu guztiak egiten zuena, barku bat hartu eta Europara etorri, oinez edo saldi, gurdiz edo egingo zutela bidaia. Eta Txinatik irten eta Moskuraino sekulako bidaia egin zuten. Hemen ikusten dituzue, hainbat leku, Novgorodeko merkatua, Rusia erdialdean, eta honelako bidaia egin zuen lehenengo emaztea dugu, hemen irudian agertzen zaigun Madame de Boulon, Rusiar guzti horien artean, azkenean Moskun bukatu zuten eta Moskutik Parisera. Hau pixkat gainetik pasako dugu eta sartuko gera gure azkeneko personaiarekin, hain justu hau ez da, hau Manuel Iradier dugu, esploratzaileen gaia hauekin gabiltza da, lehengo batean Roge Blasco, ez dakit ezagutzen duzuen, irratiko kazetaria, Radio Euskadikoa, eta hainbat saio ditu, eta elkarrezketatu nindun, emakume esploratzailei buruz, nola podcasta egin dugun, eta gaia hortaz hitz egiteko, eta handikan igual 2 edo 3 astetara non deitzen didan larun bat goiz batean Rogek eta esaten didan. Aizu Mikel, etzeat konturatu badaudela emakume esploratzaile euskaldunak? Eta esan, ez, noski Letuk du monden ez da agertzen euskaldunik, baina ez, eta esaten ditu, Isabel Urkiola, Manuel Iradierren emaztea. Eta orduan, izan zen, zaplada bat bezala. Guk museoan landu dugu Manuel Iradier. Orain dela 20 urte egin genuen esploratzailei buruzko erakusketa bat, hain justu Letuk du monden materiala erabiliz, ez emakumena, baizik eta esploratzaileak orokorrean, eta naiz eta aldizkari horretan ez atera, 3 esploratzaile euskaldun jarri genituen. Abadia, Antoine d'Abadi, Etiopian ibilitakoa, Murga, El Moro Bizkaino deitutakoa, eta Manuel Iradier, Afrikan ibilitako esploratzailea. Eta nik banekin eta irakurri nuen, eta segurazko idatzi nuen, bere emazteare eta bere koñatarekin joan zela Afrikara. Baina begirada espaduzu hor jartzen, pasa itetzaizu. Beste gauzen artean, Manuel Iradierrek liburu bat idatzi zuen bere espedizioei buruz, eta justu aipatzen du, noiztian behin bere emaztea. Baina, esatez du, nolakoak diren gauzak, Rogek ez nindun deitu, enitzen konturatuko horretaz. Eta orduan, pixkat begirada jarri diogu Isabel Urkiolari, Manuel Iradierren senarra. Manuel Iradierrek antolatu zuen La Joven Exploradora izeneko talde bat, oso gazterik, 15 urte zituela, eta hasi zian, Araban zehar esplorazioak egiten, eta beste esploratzaile horiek Afrikan edo Ameriketan edo Asian egiten zituzten lanak, pixkat Arabarai aplikatzen, beti ere La Joven Exploradora bere helburua zen Afrikara joan behar zuela. Eta
La Joven Exploradora talde honetan partaideetako bat izan zen Isabel Urkiolaren anaia. Isabel Urkiola Gasteizko okin baten alaba zen, eta hauek La Exploradora deitutako talde hau antolatuko dute. Badago anekdota bat, 15 urte zituela Manuel Iradierrek Gasteizera etorri zen Stanley, lehen aipatu dugu, Livingstone aurkitu zuena, beraz, garai hartan esploratzaileik famatuena, mundu guztian zegoen famatuena, etorriko da Gasteiza, bigarren karlistadako kronikak egitera. Eta orduan, Iradierrek jakiten duenean Stanley hor dagola, juntzan berarekin hitz egitea. Eta esan omen zion, bere asmoak ziren Afrika, Hego Afrikatik hasi eta Argeliaraino zeharkatzea, betik goraino. Eta orduan, Stanleyk esan omen zion, hobe duzu hasteko ezker eskubi edo egitea, hasi zaitez Ginea inguru hortatik eta zeharkatu zazu horrela, bestea pixkat gehiagitxo izango otedan edo. Eta, azkenean ideia eman zion. Hauen espiritua izugarria zen, beira ze bandera, hau oraindik Gasteizko artxiboan gordetatu dute, eta da, La Exploradora, da taldearen izena, La Joven Exploradora, eta bere lema da CLD, conocer lo desconocido. Ez dizu esango, ez dala, Eta hori egintzun, hartu eta jotzen du Afrikara, eta 1874 urtean, hemen hori gerran daudela, Stanleyrekin egon da gero, hartu eta joko du, hori, Muni ibaia edo gaur egungo Ginea Ekuatorial den lurralde horietara. Eta hasieran, eta noski, bere emaztea, eskondu berria, Isabel de Urkiola, eta bere aizpa ere, Manuela Urkiola, joango dira beraiekin. Esaten dutenez, berak ez omen zuen nahi, emaztea eta koñata eramaterik, baina erabat inplikatuta zeuden, La Exploradora elkarte horretan, eta beraiek ere nahi zutela, eta jota fuego azkenean konbentzitu zuten, eta 3 jo zuten. Muni ibaia, hau da, Iradierren esplorazio nagusienak hemen barna egin zituzten. Baina, hauek iritsi zirenean, Alobei izeneko bi irla daude, Alobei txikian kokatu ziren bi emakumeak. Eta Iradierrek bi emakumeak hor utzita, barrukaldera joko du bere espedizioak egitera. Beraz, jarri zituen meteorologia eta hainbat zientzia lana egiten, egunero datuak eta jasotzen, hori baizan esploratzaile askoren zeregina, datu zientifikoak jasotzea, gero Europan zabaldu ahal izateko. Eta esaten du Iradierrek berak testu batian esaten du, lasai geratu nintzen, nire lagunen etorkizunaz, kontent eta irribarre batean zeuden. Beraientzat xarmagarria zen Robinsonen bizia egin beharrez zoratzen. Hau da, oso gustura gelditu bentziran, bi aizpak, irla txiki batean, berak barrukaldera esplorazioak egiten zituen bitartean. Hau da, berak idatzitako liburua, eta hemen daukagu Isabel Urkiola, bere ama eta bere bi aizpekin, Manuela izan zen berarekin espedizioan joan zena, eta egia esan Alobei irla hau oso txikia esan, bi zeuden, baina hauek zeuden irlan urik ere etzeukaten. Beraz oso kondizio gogorretan egon ziren, eta gainera hainbat eta hainbat denbora senarrari buruz ezer jakin gabe. Senarrak beste hainbat esploratzaile bezala, Afrikan barrura sartuko da, eta denetatik gertatu zitzaion, baina gehien bat gaixotasunak. Sukarrak hartu eta sukarrak sufritu, eta baita bi aizpak ere. Irla horretan zeuden, eta gehien aguantatuko dutena sukarrak izango dira. Berak Iradierre kontatzen digu bere liburuan. Santa Isabelen
66 sukar eraso pairatu nituen. 36 emazteak, 16 koñatak eta 15 elobein jaiotako ene alabak. Ze hau ere esan behar da, haurdun joan zela, Isabel eta aurra, segurazko Afrikan jaiotako lehenengo euskalduna, Isabela izena jarri zioten, bertan elobein jaiotzen. Eta nire etxea, jarraitzen dut Iradierrekin, nire etxea ospitala izan zen. Askotan denak ohean etzanda egoten ginen egun berean. Hau da, betiko gaia, esploratzaile europarrak oso ondo prestatu zitzaketen, ez dakit, eramango zituztenak, burua prestatu, zientzia azterketak egin, baina sukarren aurka ez zeukaten ezer. Eta orduan, gertatu zitzaiena, hemen berriro ere hainbat edizio egin zituzten, Manuel Iradierren liburuetan, baina gertatu zitzaiena izan zen aurra gaixotu eta 15 hilabete ez dituela Isabela hil egingo dela. Hauek bere Afrikako liburuan agertutako irudiak. Esate izuet, liburu guztian bere espedizioak edo aipatzen ditu eta atzean utzitako bi ahizpak ez ditu gogoratuko. Hau bai, hemen omenaldi antzeko bat egingo dio bere hildako alabari, oso gogorra izan zen eta horri Isabelek ez omen zion buelta eman. Beste berriro ere haurdun gelditu zen eta orduan erabaki zuten Kanarietara joatea, Iradierrek esan zuen ez da berriro Afrikan jaioko eta Kanarietan izan zuten beste alaba bat. Baina gero Gasteizera itzuli zirenean, hainbat arazo izan zituzten osasunarekin, bai Iradierrek eta bai Isabelek, eta gainera 19 urte zituela Kanarietan jaiotako alaba ere arazo pila batekin ibili izan, sukarrak zituela eta buruko minak zituela, eta 19 urte zituela eta eskontzear zegoela, eskontza bezperan bere buruaz beste egin zuen Gasteizen alabak. Beraz, oso hortikan aurrera, oso bizitza gogorra izan zen, eta Isabelek ez zion erabat barkatu bere senarrari, Manuel Iradierrek amorante bat ere izan omen zuen, eta gaina bere semeak onartzen zuen, esaten zuen, amak ez baitio kasorik egiten, zerbait egin beharko du, eta benetan Isabel Urkiolaren bizitza oso indarrez edo hasi zen esplorazio mundu hortan, hemen daukagu bere sinadura bat, indarra handiakin hasi zen esplorazio mundu horretan eta ilusio handiarekin, bere senarra bezain besteko ilusioarekin, baina gero tamalez han sortutako gaixotasunek edo oso bizitza gogorra izatera eraman zuen, azkenean Segovia aldean Balsainen hil ziren, bata bestearekin oso gertu. Jaio 2 egun beranduago jaio zen, Manuel Iradier baino, eta hil astebete beranduago, bileak bizitza guztian elkarrekin nolapait jarraitu zuten, baina bere bizitza guztia nahiko triste izan zen, batez ere alaba galdu zuenetik. Eta hau litzateke kontatzeko nuena. Galderaren bat edo baldin baduzue, orain da momentua. Ordutegian nahiko fin ibili naiz, ezta? Bueno, ez dago galderaik. Ez dago. Garbi, dana oso interesgarri, eta orain hausnartzea apur bat. Badakizue, nahi izan ezkero, gure web horrian informazio gehiago baduzuela, formatu desberdinetan, bideoak, podcastak eta testuak ere bai, eta noski animatzen zaituztet berriro ere Ormaiztegitik pasatzera, ez duzue oso urruti, eta gaur egun aukera aparta dago, 19. mendeko grabaturik ederrenetakoak Goierrin ikusteko. Mila esker. Eskerrik asko.